Egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu. Horretarako gaurkoan gurean dugu nahi Urruzuno, EH Bilduko mai politikoko bozera mailea. Eguardion, ongi torri. Eguardion. Bueno, gaurko eguna, duela 43 urte, onartu zen erreferendumean Gernikako estatutua, eta oraindik ere guztiz osorik betetzeke dago. Zein puntutan dago burujabetza? Erantzuten dio, hain batean behintzat galdera horri. Orain dela 43 urte galdeketa adostu eta paktatu bat, egon zen hori, batez ere azpimarratzen dut, halakoetan, eztabaidetan eta beti ateratzen delako, referendum paktatua, eta orain dela 43 urte, hemen referendum paktatu bat egon zen, eta 43 urte geroago, Espainiar Estatuak, ez du bete, horrek usten du, burujabetza oraindik ere, dagoela herri honetan behintzat, erabat mutilatua eta erabat estatu, kasu honetan, Espainiaren estatu antidemokratiko baten eskuetan eta euskaldunei jarraitzen zaigula hori botere politiko hori, burujabetza hori ukatzen. Eta beste alde batetik, esango nuke, momentuz prozesu, burujabetzarako prozesu bat martxan jartzeko zailtasunekin edo, bueno, hainbat eragozpenekin ere aurkitu gaitezkeela. Baina aldiz, bai ikusten dut ere, eta guk horrela ikusten dugu, Europa mailan, torriko direla ez oso denbora luzean, alako prozesu batzuk, bai Eskozian, bai Irlandan segurazki, Katalunian ere, gu konbentzitu da gaude goiz edo berandu berriro ere emango dela, eta nik uste dut euskaldunok zentzu horretan badaukagula gure buruari galdera bat egin beharra, eta da, Europan zabaltzen denean berriro ere eztabaida hori zabalduko duen bezala, euskaldunok non egon nahi dugu, eta EH Bilduk, behin egingo du ahalegin berezia gu ere borroka horren edo egitasmo horien lehen lerroan Euskal Herria kokatzeko ahaleginak ere egingo ditu. Gernikako estatutuaren urte urrenaren testuinguru honetan, entzun dugu Iñigo Urkullu lehendakaria botere judizial propio baten alde eginez, uste duzu proposamen horrek bidea egin dezakela? Gehiengoak badaude horretarako, eta nik gogoratu nahiko nuke horren arira kontu bat, eta da aurreko legealdian, ez orain dela ez da gizema turte, aurreko legealdian, 2018an justuki, Eusko Legebiltzarrean, autogobernu ponentziaren testu inguru horretan, Euskal Herria Bilduk, berak, botere judizial propio baten, edo Euskal Botere Judizialaren proposamena horre sartu genuela, eta azkenean, boto partikular gisa, erregistratu behar izan genuela, inolako liaturik, edo inolako adostasunik beste taldeekin lortu ez genuelako, eta PP-ren posizioak badakizkigu zeintzuk diren, PSOE-renak ere badakizkigu zeintzuk diren, Podemos hor, errekaren erdi aldean, ez batera, ez bestera, baina EAJ izan zen horri esesko borobila eman zionetako bat, orduan. Egingarria da, EAJ-ak baldin eta hitzetatik haratago borondaterik baldin badu horretan urratsak egiteko, esan bezala gehiengoak badaude horretarako. EAJ-ak eta testuinguru honetan ere, ildo honetatik ere, uste duzu EH Bildurekin batera 2008an adostutako edo bultzatutako estatus berriaren proiektua baztertu duela guztiz? Bai, 2018-tik 2022-ra egondako tarte horrek zerbait dela guztien baldin badu, hor badago errenuntzia bat, EAJ-aren aldetik, hori argia da, hori objetiboa dela esan genezake. Orduan, momentu honetan hori zertara datorren, ikustek geratuko da, baina bai nik esango nuke momentuz behintzat EAJ-ak ez daukagala inolako borondaterik bide horretan ekiteko. Urkulluk esaten duelako eskubidea badagoelako, estatu hori berrikusteko eta erabakitzeko, baina patata beroa nolabait beste hori pasatzen dizuet, en zuzen ere talde parlamentarioen esku utzi nahi du eztabaida hori. Baina Urkullu talde parlamentarioko kide da,
Urkulluk berak parlamentuan bozkatu egiten du, eta guk EAJ-arekin geneukan akordio bat, eta EAJ bera talde parlamentarioa bera izan zen horretan atzera egin zuena. Alegia, zabaldu genezake berriro ere eztabaida prozesu bat legebiltzarrean, baina bueno, nik uste dut 2018an edo aurreko legealdian egindako ibilbide bat, nolabaiteko seinale batekin, osea, errepide moztua, seinale horrekin aurkitu zela, eta nik uste dut berriro ere ekin behar baldin bazaio horri, baina aurretiaz landutako beste adostasun batzuen baitan ekin beharko zaiola. Orain, ba bueno, alderdien posizioak nik uste dut argiak direla zentzu horretan, eta EAJ-arena ere argia da. EAJ-ak errenuntzia bat egin du, badauka gobernu bat Partido Sozialistarekin, Partido Sozialistak berak askotan esaten du bera dela nolabaiteko bermea EAJ-ak bide horri ekin ez diezaion, eta zentzu batean aitortu behar zaio ala dela. Gero beste alde batetik, EAJ-ak berak ere, da bermea, alderdi sozialistak eskerreko politikarik ez egiteko. Orduan da gobernu bat ez eskerrekoa, ez abertzalea edo soberanista, ez? Partido Sozialista edo PSE aipatu duzula, autogobernuaren urte urrenean Anduezak nabarmendu nahi izan duena da, autogobernua ez dela trukerako txanpon bat. Uste duzu Sánchezek ere hori sebera pentsatzen duela? Baina Anduezaren posizioak dira inposatzaileak eta erabat antidemokratikoak. Esan bezala, hasieran esan dugun bezala. Orain dela 43 urte hemen egon zen galdeketa bat. Eta jendeak horren aldeko botoa eman zuen gehiengoz. Eta 43 urtetan hori bete ez baldin bada, da Espainiar estatua delako antidemokratikoa, eta horren baitan inolako arduradunik baldin badago, alderdi sozialista da arduradun handienetariko bat edo handiena ez baldin bada. Orduan, posizio horiek erakusten dute talantea, nolako talantearekin ari garen aurkitzen, eta nolabait marraztu egiten dute ere aurrerantzean, zentzu horretan, urratxik emango baldin badugu, aurkitu beharko diren maioriak, gehiengoak, ez peskiza horien baitan etorri beharko direla, alegia, alako posizioak mantatzen dituztenekin oso sozail izango dela ere akordiotara heltzea. Gaurkoan ere, aurkeztu ditu Eusko Jaurlaritzak 2023. Urterako aurrekontuak, 14.000 milioi baino gehiagoko inbertsioa jasotzen dituztenak, elkarrizketarik izan alda horiek aurkeztu baino lehen? Ez da elkarrizketarik egon, eta gaur ja behin aurkeztu eta gero ikusiko dugu ze aukera zabaltzen den zentzu horretan, baina guk uste dugu importantea izaten dela aurrekontua bera aurkeztu aurretik, adierazle izaten delako ere gobernuak berak zenbaterainoko disposizio izan dezakeen gerora akordioetara heltzeko. Orain arte kontaktu bat edo besteren gainetik, dei bat edo besteren gainetik negoziatzeko edo hitz egiteko espazio horik ez da antolatu. Eta berriro diot, aurrerantzean ikusiko dugu zein den gobernu honen borondatea, talantea edo. Aurrekontuak bezalako gai garrantzitsu bate bezalakoan, esaterako lehendakariak herri ituntzat hartu zuena, horrelako eztabaidarik ez bada egon, zer espero daiteke bestelako herri itunez? Hori da. Guk herri itunetaz hitz egiten denean ere, eta guk ere hori estatu paktuak, herri akordioak, askotan aipatu izan ditugu, guk geuk aurrekontu baten aprobazioa ez du herri ituntzat jotzen ere. Guk uste dugu momentu honetan mahai gainean badaudela askozaz ere erronka handiagoak direnak, gizarteari bete-betean eragiten dizkiotenak, batzuk krisi zibilizatorio gisa izendatzen ari dira bizi dugune testu ingurua, eta krisi zibilizatorio hori eragiten duten erronkak daude mahai gainean. Orduan gu bizka bat, estatu paktuak, estatu itunak esaten ditugunean bizka bat horretaz ari gara. Guretzat aurrekontu baten aprobazioa ez dugu herri itun gisa kokatzen. Hori bai, beste kontu bat da, eta horretan ados egon gaitezke, alegia, bestelako esparruetan herri itunak egiteko adostasuna baldin badugu,
Gero, ba, logikoa da ere, herri itun horiek aurrera ateratzeko nolabaiteko estabilitate finantziarioa galdetzea, nolabaiteko estabilitate finantziario ekonomikoa eskatzea, eta zentzu horretan, baia, aurrekontuen inguruko gaineko akordio bat egotea ere, ez? Hori beste kontua da, baina guk geuk bere horretan aurrekontuen aprobazio bat ez dugu herri ituntzat jotzen, are gutxiago, ba, gehiengo osoz osatua dagoen gobernu batetan eta aurrekontuak inolako arriskurik ez daukanean aprobatua ez izateko. Zerga politikan bestalde ez da aldaketarik espero, ez da aldaketarik aurreikusten, betorik alda Eusko Jaurlaritzan gai honen gainean? Bai, bai, betoa edo badago borondatez bat horri heltzeko, ez? Momentu honetan eta guretzat hori bai izan daiteke herri itun bat edo estatu akordio bat Europa guztian, herrialde guztiek zabalik daukaten eztabaida da. Von der Leyen berak esan zuen estatuei dei egiten ziela erreforma fiskalak egiteko edo behintzat politika fiskalei erreparatzeko eta zentzu horretan egin beharreko aldaketak egiteko. Von der Leyen guztiok dakigun bezala ez da eskerreko emakume bat, baina Europa guztian zabalik dagoen bitartean, ba, bueno, ikusten ari gara hemen ez dela eztabaida hori zabaldu nahi, eta orain aurrekontu garaian gaudenean badakigu berriro EAJak parlamentuan zer esango duen, ez? Eta esango du, bai, eske hori ez da guri dagokigun eztabaida bat, hori hiru diputazioi dagokien eztabaida bada, baina guk gogoratu nahi dugu momentu honetan indarrean dagoen politika fiskala EAen, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan PP-rekin lortutakoa izan zela, eta izan zen lortua Gasteizko legebiltzarrean aurrekontu batzuei eman beharreko babesaren truke. Naiz eta gero hori hiru diputazioetan implementatu, ez? Baina eman zen testuinguru honetan eta eman zen Eusko Legebiltzarrean. Orduan nabaria da, badaudela garai batzuk non politika fiskal progresiboagoak, ekitatiboagoak, justuagoak eskatzen diren eta EAJak horri dio beldur. Atzean gelditzen ari da Euskal Autonomia Erkidegoa zerga politikan. Oso, Madrilen pare. Badirudi Ayuso dela gure eredua. Izan ere, gaurkoan ere aipatu dute, deflaktazioaren neurri hori hartuko dutela, uneko biaren deflaktazio hori, eta aipatu dute zerga sisteman aldaketarik egin nahi ez dutela, progresiboa eta justua, bidezkoa ere badela, aipatu dute. Ez, ba, deflaktazioa ez da ez justua eta ez bidezkoa. Justua edo bidezkoa izango da, beti bezala, kapital errententzako, errentarik altuen entzako. Hori da, erakutsi nahi izatea, ezer egiten, ez ari garen momentuan, erakutsi nahi izatea zerbait egiten ari garen. Baina deflaktazioa planteatu duten terminoetan, soldata igoerarik gabe, uste dugu neurri utxala dela eta berriro diot, arazoaren muinari inondik inora erantzuten ez diona. Krisi energetikoa dago, entzuzen ere, prezioen altueraren atzean, gehien bat. Eta testu inguru honetan, Euskal Autonomia Erkidegoko datuak dira, energiaren gehiengoa, ia guztia uneko 80%, kanpotik dator, beraz, menpekotasun handia da daukaguna. Energia buru jabetzaz hitz egitea urrun gelditzen da? Batez ere, egoera horrengatik, heldu behar diogu eztabaida horri, eta hau bada beste estatu paktu batetarako gaia. Zuk esan bezala, euneko 80%-a kanpoan ekoitzitakoa da, gero bestalde hemen ekoizten denaren zati horretan berriztagarriena ere oso txikia da, orduan testuinguru horretan aurkitzen gara. Orduan, nola ekin behar zaio, ez? Eztabaida horri. Guk uste dugu berriro ere Jaurlaritza kontu honetan ere berandu iritsi dela, ez? Ja, ura baia
gora heltzen ari zaigun honetan alabeharrez heldu diola eztabaida honi, etxeko lanak egin gabe heldu dela garai honetara, eta bizitzen ari garen konsekuentziak horiek dira, ez? Zientzialariek edo zientzia mundutik agintzen diguten kontu bada 2025ean CO2 emisioek nolabait goia jo behar dutela, eta hortik berehala, baina berazko joera batean esartu behar ditugula. Zer egin behar da horretarako? Eta honekin bai aurreratu nahi dut, Euskal Herria Bilduk, azaroan zehar, bai aurkeztuko duela bere estrategia energetiko propioa, eta nolabait estrategia energetiko horrek nolabait bi hanka izango dituela, eta gero ia zehaztuko dugu, sakonduko dugu, garatuko dugu gehiago, baina bi hanka izango ditu, eta alde batetik da energiaren murriztea, eta gero beste bat, berriztagarrien aldeko apustu sendoa. Eta hau esaten dut, badagoelako nolabait eztabaida bat disjuntiba gisa planteatzen dena, esaten dutena, berriztagarriak baino desazkundea. Eta guk esaten dugu, ez, desazkundea eta berriztagarriak. Biak ala biak izango dira beharrezkoak, aipatu ditugun helburu horiei, ez, helburu horiek erdietsi nahi baldin baditugu. Baina berriztagarrien kokalekuari dagokionean, batez ere implementazioa nola egingo den, horrek ere kezkak sortzen ditu gizartean, aurkakotasunak ere, horiek nola gaindituko dira? Horiek gainditzeko modu bakarra dago. Eta da, deliberazioaren aldeko apostua egitea. Eta hori da beste kontzeptu bat, zientziaren aldetik eta marrazten dutena. Deliberazioa esaten dugunean da, nork eta nola erabakitzen du egin beharrekoa. Eta hori, ahalik eta demokratikoena den heinean, jendeari erabaki horietan parte hartzeko aukera zabaltzen zaionean, normalean emaitzak asko zere hobeak izaten dira. Eta hau lotu nahiko nuke, bizka bat, Azpeitiko kasuarekin edo, ez? Statcraft enpresak ordezkatzen duen eredu horrekin. Orain arte gailendu den eredua da, Iberdrola eta Endesaren eredua, non herritarrok soilik lurzorua jartzen dugun, beraiek etortzeko, jartzen dituzte beraien fotovoltaikoak edo eolikoak edo dena delakoak, beraiek ekoizten dute, beraiek saltzen dute, nahi erara eta momentu honetan hori pairatzen ari gara, ez, datu bat. Momentu honetan eolikoaren megabatio bat 30 euro azpitik kostatzen da hori ekoiztea, hori generatzea, gu 200 piku ari gara ordaintzen. Hori da, bizka bat orain arte, Iberdrola, Endesa eta hauek jarri diguten eredua. Badago beste eredu bat, eta guk hori aztertu nahi dugu, eta momentu honetan aztertzen ari gara Azpeitin. Eta da, beste enpresa batek, Noruegoa dena, kasu honetan, jarriko du edo egingo du proiektuaren gauzapena, eta ia behin esarrita dagoenean, aukera egongo da hori komunitatean kudeatzekoa, aukera egongo da salmenta prezioa asko jeiztekoa, alegia esan dut 30 euro preziotik behera kostatzen da, orduan hori prezio justu batean saltzekoa, aukera egongo da horri jabego publikoa, jabego publiko-pribatua ematekoa, eta horrek uste dugu ekartzen duela nolabaiteko erabateko talka bat orain arteko ereduarekin. Orduan galdera hori da, zuke zeniona, zergatik enpresa norvegiar honek egiten du autu hori? Badakielako gauzak horrela egin ezean, herritarren aldetik jasoko duen erantzuna, talkakoa izango dela. Eta nik ez dut esan nahi orain ere talkarik egongo ez denik, gai delikatua da eta pedagogia asko eskatzen duena. Baina hori gainditu nahi baldin badugu etorkizunean izango da, herritarren parte hartze ahalik eta demokratikoenaz. Baina azken hitza nork izan beharko luke? Herritarrek. Eta horren jabegoa hartuko dutenek kontua da, eta ikusiko dugu, nola heltzen garen, azken portura, baina momentuz, ikusten dugu, hor aukerak egongo direla, hori jabego
publikoan geratzekoa, eta jabego publikoan geratzen denean, ba, berriro diot, presioak izango dira, bestelakoak, eta ez, orduan, guk uste dugu, ba, nolabait, batalla hori, ez, bizka bat jarri behar dela mai gainean, eta ez dakit, bukatzeko honekin, bihar Iberdrolak bere etekinen, bere benefizioen berri emango du. Udara honetan Antonio Guterres, Nazio Batuen erakundeko idazkariak esan zuen oligopolio energetikoen irabaziak inmoralak direla. Bihar inmoralitate horren berri izango dugu. Eta uste dugu eredu hori igatu egin behar dela eta eredu hori irauli egin behar dela. Eta horrek eskatzen du energetikoetan ere ba, esku hartzea. Madrilera begira ere jarriko gara, izan ere aurrekontu proiektuari ez diozue osoko zuzenketarik aurkeztu, baina osteguneko botoak ziurtatutak ote ditu Sánchezek? Ez dakit, egia esan ez dakit ziurtatuta ote dituen. Guk uste dugu nahiko argiak izan garela, ez, gaiari dagokionez. Guk ikusten ditu, ba, bueno, aukera batzuk egon behar direla, ba, gure tabla reivindikatiboan, ba, bueno, osea, benetako taxuzko lorpenak edo bai, adosteko, eta guk horretara jokatuko dugu, nik esan nahi dut ere, aurkeztu da presupuesto bat, osea, aurrekontu bat, inoizko igoera militarrik handiena izango du, guretzat hori erabat salagarria da, baina beste alde batetik ikusten dugu guk badugula agenda propio bat Euskal Herrirako eta bizi dugun egoera honetan, ba, bueno, gu saiatuko garela, ba, esan bezala benetako eta xusko neurriak lortzen herri honetarako herritar eta langileengan ere eragiteko, ez? Eta hori da izango da gure apostua. Beraz, ba bueno, hor dagoenaren arabera eta hor bueno, lortu daitekenaren arabera Euskal Herria Bildu hartuko du posizio bat edo beste. Bada ikusten duenik kontraesan bat Madrilen aurrekontuak negoziatzen aritzea eta burujabetzaren aldeko aldarri bat egitearen artean zer esango zenieke? Bai, eta baliteke, baina bueno, hori gehiago dago lotua ere Madrileko zure jarduerari egosten diozun edo aitortzen diozun zereginaren inguruan. Guk beti esaten dugu eta zentzu horretan oso argi daukagu gure jardunbide politiko-instituzionala Madrilen erabat instrumentala da, erabat taktikoa da. Ez, guk uste dugu, bueno, eta egoera berezi honi, hitz egiten ari garenean, bizi dugun egoera zaurgarri eta inzertidunbreko honi momentu honetan ere aurre egiteko erdietsi beharreko ba, bueno, adostasunak eta politikak eta aliantzak eta prozesua bera Euskal Herrian bertan, marrastu behar dela eta Euskal Herrian bertan martxan jarri behar dela eta zentzu horretan horren zerbitzura, ez, posizio horiek nolabait indartzeko baliatu behar dela ere Madrilen egiten dena, orduan guk zentzu horretan kokatzen dugu Madrileko gure jarduera, ahaztu gabe, zori txarrez, oraindik orain gauza asko Madrilen erabakitzen direla eta zoritxarrez oraindik orain gauza batzuei errail konkretu batzuetan behin betiko irtenbidea emateko, irtenbide integrala emateko giltza beraiek daukatela, ez? Hauteskunde urtea izango da Madrilen ere eta Europan zehar ikusten ari garen ultraeskuinaren gorakadaren aurrean zein izango litzateke botika? Ba, ultraeskuina geratzea eta benetako agenda demokratizatzaile bat, benetako agenda eraldatzaile batean aurrera urratsak ematen joatea, ez? Eta nik zentzu honetan bai, ez? Nahiko nuke mai gainean kontu bat edo fenomeno bat mai gainean jarri. Egia da ultraeskuinak Europan eta mundu osoan, ba bueno, izugarrizko gorakada izaten ari dela eta izugarrizko aurrerapenak edukitzen ari dela.
ausartzen naiz esatera ere, Europan, batipat, eskerra, esango nuke, nahiko nora ezean dabilela ere, eta zentzu horretan, egin batean, ez guztiz ere, baina egin batean badela ere horren ondorioa ultraeskuinaren aurrera kada hori, baina beste alde batetik, esan nahi dut, eskerra, Europan, nonbait, indartsua baldin bada, dela independentista eta soberanista den lekuan. Dela hemen, dela Katalunian, dela Eskozian, dela Irlandan, eta horrek zer esan nahi du. Ba, guk gure proiektu politikoari, gure prozesu herritarrari lurralde bat marraztu behar diogula, eta lurralde horretan ikusten baldin bada, benetan badaudela, ez ditugun erronka berriei, soluzio berriak eskaintzeko, eta gehiengo berriak artikulatzeko agenda hori martxan ba, ipini alizateko, ba, horretan eskerrak aurrera egiten duela, ez? Eta hori da gure apostu nagusia momentu honetan. Ba, Unai Urruzuno, EH Bilduko mai politikoko bozeramailea, eskerrik asko gaurkoan 11 telebistara gerturatzeagatik. Zuei, eta nahi duzuen arte. Hurrengora arte.